Bueno, hemen txe, orain talde osoa. Bai. Banda osoa. Ja, listo. Gaurko talde osoa, zango dugu, hartu garela. Euskal Herria osoan zehar ari zarete liderrekin biran, edo lide orain hasiko zarete, biran? Orain hasiko gea. Orain hasiko zarete. Bai. Orduan, indarrak hartuta dauzkazue? Bai, hasi ginen ensaiatzen duela hilabete gutxi gora bera. Eta pixkanaka hartzen, dela hartzen, ze gabonetan geldialea indegu. Bai, esaterako larun bat honetan oinatin izango zarete Inigo, eta gero gudakigula jarraian, 8 bat kontzertu edo baituzue, eta etorriko direnak. Guztara agenda beteta izatearekin? Bai, gaina pixkat geografia guztia ikutzen saiatu gara, eta hori, Elorrio, Iruña, Gasteiz... Itxasu, baita ere. Pasaidon Ibanen ere joko dugu, maiatzak 6an, etxetik gertu, etxean, berantzako etxean. Gero etorriko dira New York, eta Londres... Bueno, baina azkena rock festivalen eta Iruña rocken ere izango zarete, lide, rock festival hauetan zuen saltsan zaudete? Bai eta ez. Festivalak beti dira oso leku, potenteak jotzeko, baina baita ere dira oso estresagarriak. Bai? Bai, zergo berrezu azkar, proba, montaketa, oidana azkar inbarrezu, baina gero egia esan, jende ezberdinan aurrean eta jende asko egoten da lekoietan. Hoien aurrean jotzea beti da oso, Bai, eskaparate bat da, eta jende asko ezagutzen zaitu, egin beste talde bat ikustea jundana, eta hori... Baina pozik gaude, kontzertu handi horiek ere taldeari ematen diote, ez da? Noski. Bai, iaz Tsunami, Gijoneko Tsunami Festivalan izan ginen, eta jende pila batek ezagutu gintuen, ba hori, eskape, sozialkolika, eta ez dakit zein egin jogotzen zuen egun hortan, ba, horiek ikustea juntzianak, eta, pues, de paso... Karo, zuen. Hori da. Hori da. Zer ondo. Bueno, gaur goizan gure erredakzioan abesti bat entzun dugu behin eta berriz eramaten izan da. Lide, zuen abesti berria, guri asko gustatu zaigu, baina harrera nolako ari da izaten? Eskerrik asko. Ba, harrera oso polita egio esan, ez? Gu ez gaude ohituta oraingoz behintzat abesti bat atera eta hola, boom masibo bat eukidezan, baina ez dakit jendeak oso era baikorrean hartu du abestia eta jende asko idatzi digu, zoriontzen, eta bai bideoklipagangatik, baita abestiangatik ere, eta ni oso pozik egia. Bai, azkenean agian izan da oain arte indegun abesti, ez dakit, popero hitzara bili, edo... Baina, bueno, simpletze aldera jo dugu, konposaketa eta produzio aldean, eta ematen du, iritsi dala jende gehiagoren gara, ez? Zuzenagoa da, igual, jendearen... Eta, bueno, nire buruari pixkat esateko, ez da zer gertatzen. Abestiak esaten duen beste zerbait da, Inigo, ez dezatela esan apurtu ez ginenik. Eta zuek, aurreko elkarrezketa batean esan zenuten musika kolpeka edo hostiaka ikasten dela. Hola esan zenuten zehazki. Zer moduz doa ikasgaia? Bueno, oain azukre pixkatekin, ez, abesti honekin. Oain arte eraman ditugu kolpe batzuk, bai pandemia eta, bueno, pandemiak eragindako ondorio guzti horiek, baina gainditzen edo gainditze aldera, baita ere pixka eta abesti honekin, erre maiorren da hon, argi pixka bat ikusten, ez? Zargazki politak, horrek Oso, Iratxe etxandiak erandakoak. Oso argazki ederra bai. Bueno, zuen azken diskoa Utsazen Helmuga, 2021 batean argitaratu zenuten. Lide, abesti hau urrengo disko batean egongo da? Printzipioz ez, hauek dia, oain arte ez dugu atera abesti solterik inoiz, single moduan funtzionatzen dutenak ez, ez aurrerapen gisa baizik eta, bueno, abesti solte gisa, eta hau eta besteren bat izango da abesti soltea. Bai, probatu nahi genuen ateratzen nola, inora ez doan, baino hortxe gehatzen dan zerbait gisa. Egia da musika aldatzen ari dela, ez da Inigo, eta horrek zer esan nahi du musika edo kantu gehiago gozatzeko aukera izango dugula laster? Bai, ondo bidean nik uste urtea bukatu baino lehen, beste kantu bat kaleratuko degula, eta ez dakigu Durangorako edo ze atako dugu ez, baina ondo bidean, bigarren kanta bat egongo da, eta hori, Lidek esan duen bezala, lehenengo aldia da olako, esperimentu hau indeguna ez, kantu bat atera, beste gabe, kantu hori atera, kantu hortaz gozatu, eta... Baina lehen asko erabiltzen zen hori. Talde asko, guain singela bezala, single bat atera, eta gero handikan igual urte betera o lo que sea, bateatzen zen diska osoa. Baina etzen aspalin egin, baina lehen asko, gure garaian behintzat. Edo diskoa bera izatea, single asko atera ondoren. Hori da. Hau da kapitulo bat, liburu bat izango baliz bezala kapitulo eta gero pixkanaka. Dena bueltatzen da, ez da? Oidek. Laster galtza kampanak ere bueltatzen. Hausko. Bai, ikusten dira. Bide, zebat ordu ez aiatzen dezute?
Ba, bueno, saiatzegea, a ber. Nahi baino gutxio. Astean ensaio bat iten dugu gutxinez, 2 ordukoa, edo? Bai. Eta garai potenteak datozenean 2 ensaio egiten saiatzegea, bakoitza 2 ordukoa. Baina gehiago ez, astean 4 ordu. Galditu Aitor, nola ensaiatzen duen bera hotxa, nik lehen entzun diot, eta galditu... nola? Bai, nik behintzun dut. Bai. Nola berotzen duzu ahotsa? A ver, Ez dukera ikusi nauzu, ez? Egin pixat, egin pixat. Bai, pues bueno, hainbat ariketa daude. Eta, bueno, dana da, pues tripatik eta, bueno, sendotzeko, eta indarra... Horrela, edo... Nik uste nun katxondea gizela eta ez berotzen ari zela. Eta testeta esatea oso hona da tripantzak. Bai, testeta? Bai. Beitu. Nola zer esan markatu? Testeta. Testeta. Bai. Hoi bizkaitarrek ez dakit. Bueno. Eta, Inigo, eta gitarra jotzeko berriz nola berotzen da bat? Badaude ariketak, A ber, gaurko ez, baino kontzertu baten aurretik, ordu erdi ordu bete egoten Egia geha... da. Lauak, Korrika, horrela. korrika, hau berotu behar da, bai, gertatu izan da... Lepoa berotu. Gertatu izan da ezkerreko eskua iztea kontzertu erdian, hemen... Bueno, igual garai baten kontzertu asko jarreanen, ondo berotu ez, odena delakoa, hemen pelota batin, eta kontzertu erdian... Ostras. Gurekin datorren danari eskatzen, mesez, irikitzeko eskua. Serio, Inigo? Bai, Tensioa. Ez nuen berotu lepoa, bueno, ez genuen berotu orokorrean. Eta hainbat toma egin genituen dana ematen bideoklipean, aspaldi kontzerturik jo gabe, eta gero, tomata tomartean, erorit ez zitzaion buruan. Pues egia da, buruan ez zitzaion. Personal trainer bat beharko duzu. Claro. Trainer bat.